Bueno, bideo honetan triangelu zuzenak zelan ebazten diren ikusiko dugu. Bueno, gogoratu triangelu bat ebaztea dala bere elementu batzuk aldeak zein angeluak ezagututa, ezagunak diren elementuak kalkulatzea. Beste guztiak, aldeak zein angeluak. Bueno, triangelu zuzenen ebazpenetan ditugu bi kasu. Bat, bi alde ezagutzen direnean, eta da hemen egingo duguna, eta gero egingo dugu, alde bat eta angelu bat ezagutzen direnean. Adibideran, ipini dut kateto biak ezagututa. Kateto txikin 17 eta bestea 40. Zer egingo du lehen? Hipotenusa kalkulatzeko Pitagoras aplikatu. Pitagoras aplikatzerakoan, hemen agertzen diren zenbakiekin egiten badugu, egingo dugu kalkulagailuaz. Erro, 17 berbi, gehi, 40, berbi. Berdin, 43, bi zifra martarrekin mozten badugu, hirugarren zifra bidenez, ez dugu modifikatzen 6 hau. Beraz, geratzen da 43,46. Orain, angeluak kalkulatzeko, emon diren datuak, hauek datu biak zehatza dira, hau kalkulatu duguna, mozten dugun esametik errore txiki bat egiten dugu hemen, beraz, aldan neurrian hauze datua ez du erabiliko. Beraz, emoten diren bi datuak erabiliz, alfa angeluaren zer daukagu. Kateto biak alfa lehenak dira tangente. Tangente alfa berdin, tangente alfa berdin, aurreko katetoa zati albokoa. Kasu honetan, tangenteak emoten dau 740. Orduan, zelan kalkulatzen dugu angelua? Etorten gara hona, eta horretarako daukagu zif tangente egiteko. Hau da, zif tangente, eta idazten dugu barruan 7 zati 40. Berdin, eta urteten dau zenbat gradu dituen tangente lau 40 naukon angeluak. Hau, gradu minutu eta segundutan idazteko, tekla honeri emoten diogu, eta hemen daukagu. 9 gradu, 45 minutu, 34,48 segundu. Alfa kalkulatzen dugunez, urrengoaz izango za, beta. Beta kalkulatzeko, erabili behar dugu, angelu bien batura 80 gradu dala. Beraz, egiten dugu, 80 ken lehen duki duguna, ans, berdin, eta berriro gradutara pasateko, berriro hemen dagoen klikatu. Eta geratzen da, 84 minutu, eta 25,52 segundu. Normalian, fijatu behar gara, batura benetan 80 gradu izateko. Gehien bat, segunduak batzerakoan 60 emoten duela. Hemen, 10, behatzik, 10, 6, justu, 60 segundu dira. Beraz, ondo da. Orain dator, bigarren aldea, hau da, bigarren kasua. Lehen esan dugu moduan, bigarren kasua, alde bat eta angelu bat ezagutzen denean da. Suposatuko ezagutzen dugula hipotenusa eta angelu zorroz bat. Gora, triangelu zuzenetan, angelu bat zuzena denez, bat beti da ezaguna, hau da 80 gradukoa, angelu zorrotzen batura 80 gradukoa dela. Horrek esan nahi dau, beta izango dela 80 ken 27. Hau da, moten dau, 63 gradu. Kasu honetan, beta zehatza denez, ala izango genuke erabili, K edo K maiuskula, kateto bizen kalkulua egin alizateko. Denaen ez da beharrezko izango. Orain, kateto txikina kalkulatzeko, erabiliko dugu hipotenusa, angelua eta katetoa, hiru hauek parte hartzen formula. Kasu honetan, sinu.
sinu alfa da hau, zati hau. Beraz, sinuarena atetzen duguna, eta kalkulatzen dugu k. Horretarako bakandu behar dugu. Vale? Horrenako, sinu 27 berdin k zati 46, 46 bidertzen ona, eta k emoten dago 46 bider sinu 27. Beraz, kalkulatuko dugu, 46 bider sinu 27 berdin 20,88 hiru bost, amengua bi zifra martarekin mosteko, 20,88. Oso. Kare egiten, kateto handiarekin, kateto hipotenusa eta angelu hau ditugu orain kosinua. Vale? Kosinu erabiliko dugu. Eta kosinu 27 berdin k zati 46, beraz k bakanduta 46 bider kosinu 27. Orain berriro ingo dugu 46 bider kosinu 27 berdin 40,88 bost edo handiagoa denez, onerik gehitzen diogu bat, beraz 40,89. Edo lanik geratzen dira ebatita kasu biak.